Ondo esan duzun bezala, gizartea gero eta sensibilizatuago dagoela berdintasun gaien inguruan, eta horrela ikusi dugu ere gure berdintasunerako legearen ebaluazioa egindanean, eta horrek egiten dauena da gizarte hori askoz ere exigenteagoa izatea berdintasun gaien inguruan, ez? Horrezegatik guk espero dugu eta itxaropen hori dugu, planteatzen dugun legearen modifikazio hori mugarri bat izatea berdintasun politikak bultzatzeko eta berdintasunaren aldeko eta emakumeen kontrako indarkeriari aurre egiteko herri itun bat izatea eta horren ondorioz bultzada ematea berdintasunari, emakumeen kontrako indarkeriari behar den modun erantzuna emateko eta aurrekontu importante bat izateko. Horren itxaropena dugu eta azken finean proposamenean hori islatzen saiatu gara, baina gero dakizuen bezala legebiltzarretik pasatu beharko da eta ikusi beharko da baita ere alderdi desberdinetako proposamenak eta azkenean modifikazio hori onartzeko gai garen.